Barnetegi teknologikoa ezagutza hedatzeko eredu bat da. Digitalizazioaren esparruan ikuspegi integrala ematen duena enpresetan aplikatu ahal izateko. Helburua da, bertaratzen direnak beren erakundeak teknologia aprobetxatzeko urrats desberdinak ematen hasteko arrazoiak aurkitzea. Ekimen hau, 2025 Euskadiko eraldaketa digitalerako estrategiaren barruan dago, eta helburua da enpresetako arduradunek beti denbora falta dabiltzenak prestakuntza jasotzeko eta jakitzeko digitalizazioari buruz zer erabaki behar duten. Barnetegi teknologietan lantzen ditugu teknologietan oinarritutako metodologiak, tresnak, joerak, ezagutzak. Bai? Erabiltzen ditugun edo lantzen ditugun gaiak izan daitezke marketing digitaletik hasita, transformazio digitala enpresa bateko jende desberdina etorri daiteke, departamentu desberdinak identifikatzeko transformazio edo berrikuntza nun aplikatu dezaketen identifikatzeko, datuen analisian inguruko tresna desberdinak edo metodologiak, Power BI izan daiteke edo baita ere adimen artifizialeko barnetegiak hasi egiten ere bai, adimen artifiziala enpresetan nola aplikatu daiteken, energiaren inguruan egin ditugu, transformazio digitala, arlo desberdina dira, ziberseguritatea bai da, nolabait gaur egun edo momentu bakoitzean enpresetan dauden beharren araberako teknologiak. Eusko Jaurlaritzatik Esperik antolatzen du barnetegi teknologikoak eta gu Mondragon Unibertsitatetik irakasle moduan saio bakoitzeak egiten dugu. Gaiaren arabera irakasleak aldatzen joaten gara. Irakaslegoa saio bakoitzaren araberakoa da. Barnetegi teknologiko bakoitzak gai bat du helburu eta gai hori lantzeko saio bakoitzean egokien diren irakasleak etortzen dira. Nolabait enpresatik kanpo da honean jendia eta egun osoz da honean, gai hortan erabat zentratu eta benetan bere enpresan gai hori nola aplikatu lantzen da belako. Eta gainera dara enpresa desberdinekin harremanetan. Otorduak ere barne egoten dira barnetegi hauetan, eta horrek ematen die beraien artean ezagutu, batak bestean arazoak ezagutzen ditu, eta elkarlana nolabait besortzen da, edo bentsat ezagutzea besteen esperientziak, eta oso aberasgarria izaten da zentzu hortan. Gure enpresiari aporta egin dozkuna azkenen olako barnetegi batek da, merkauen existien diren aplikazio desberdinetara gerturaketia beste enfoke bat eukikia, egunerokotasunean jartia, eta beste kooperatiba batzuketako enpresekin kontaktuan jarriz, euren realidadiak be esauketia eta bateratze bat ikia. Hemen ikasitakoa enpresara gero trasladaiken du, azkenean proiektu desberdinak edako eskuartean, orduan ikusten ze aplikazio zuzen eukilezken gure realidadiakin, dakun eskuartean dakun proiektu horrek zela inkorporaulezken, hemengo barnetegian ikusten duen herramienta desberdinakin, eta ikasten duen teorixia hori martxan jarrikia edo realidadera eruaten batez be.